Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Lera lasterketa. Eguzkia diz. Pello, ez dituzu sekula lau hitz segidan irakurriko. Zure adinean seigarren mailan behartzen nuke. Ea ba, Itxasoaren gainean. itxasoaren gainean argizpiek Dena argitzen zuten. Eta uraren burbuilak. Noski uraren gurpilak. Ez huts egin duzu. Ez huts egin duzu. Bizkor, guazen etxera. Gaur ezin naiz joan elurra maramarari du ikuste. Pena da, amona gure zain egongo da. Aizu, Pello? Ze? Guazen etxera eta atertu arte itxarongo dugu. Ondo iruditzen zait, guazen! Ez da atertzen. Badirudi gero eta gehiago ari duela. Amona gure zain egongo da. Egia da, bizkor ibili behar dut etxera iritsi nahi badut. Itxaron pixka bat, Pello. Zer? Gutun bat eraman behar diozu amonari. Gutun bat? Aizu, Pello, erauntxiate ez idazten alda. Ta nola nahi duzu banik jakitea? Bazirudik arroagoela ez jakiteaz. Ba... Pello, ez aztu inola ere gutun amonari ematea. Ez, bihar arte. Agur! Agur! Kaixo, seme. Pello, Heidi zurekin dator? Gaur ez da etorri elurra maramara ari duta. Bai, ondo egin du. Etxean egon gara zaine atertzen zuen, baina gero eta gehiago. Bai, ba. Eta noiz uste duzu etorriko dela nik ustera? Itxaron, gutun bat eman dit zuretzat, amona. Gutun bat? Bai, hementxe daukat, tori. Baina, Pello, ez dakizu ezin dudala irakurri ala. Egia da,
Ez zait burutik pasatu ere egin. Nik ez dakit irakurtzen, seme. Heidi tuntun hutsa da. Zu zara irakur dezakeen bakarra. Egingo duzu, irakurriko didazu. Baina, ez dakit asmatuko dudan. Amona, itzeman nizun, gaur joango nintzela salmoen liburua irakurtzera, baina ezin dut elurra mara ari duta. Baina bizkor joango naiz atertzen duenean. Oso zaila da Heidiren idazkera ulertzea. Atertzen duenean eta elurra gogortzen denean. Agur, Ramonatxo. Barkatu, Pello. Enintzen konturatu. Etzenuen aztu behar Amona itxua dela txorakeria izan zen gutuna idaztea. Zuri eraztu zitzaizun ez tala? Bai, baina... Ez dio axola, zuk irakurri zenion eta kitxo. Ta elegoke bat ere gaizki pixka bat hobeto irakurtzen ikasiko bazenu ez da? Eguraldi kaskarra dugu, ez dakit noiz joango zaren salmoak irakurtzera. Amonari asko gustatzen zaizkio salmoak, baina elur gehiegi dago bideetan. Izoztu arte itxaron beharko duzu, orduan joango zara Amonari irakurtzera. Bitartean irakurri euk, Pello. Gutuna irakurri badiok ez duk inolako eragozpenik izango. Bai, jakina. Noski, zeuk irakurri behar dizkiozu. Saiatuko naiz. Joan beharra dut orain. Pello, ez adi joan, gelditu gurekin bazkaltzen. Gazta prestatuko diat eta ez duk ezar irakurri beharko. Goazen jolastera. Pello, zure txanda da orain. Pello! Bai, Zertan ari zara hori nirea da? bai. Ederki utzi egingo dugu partida? Zer ba? Aitonari begira zaudelako denbora guztian oso partida aspergarria da utzi egingo dugu. Horren interesgarria iruditzen zaik nire lana, generala? Asko gustatzen zait. Orduan, zergatik ez duk proba txiki bat egiten? Benetan, uzten didazu? Uzten diat, saia adi. Bai. Begira! Begira, Aitona, oso ondo egiten du Pellok. Ez dut Aitonak bezain ondo egiten. Lasai, egin ez ikasiko duk, denbora kontua besterik ez du. Baia zauten nik berriro irabazi. Bai zera, nik irabaziko dut. Zuk baita zera ere, erori egingo zara beti bezala. Zer da, zertaz ari zarete? Lera lasterketaz, hilabete amaieran egingo dugu, eta nik irabaziko dut. Lera lasterketa nik ere parte hartu nahi dut utziko didazu? Zer?
Nik ondo dakit gidatzen, Pellok erakutsi zidan oso jaioa da bera. Jaioa? Egia galeran ibiltzen dakidala. Ze gertatzen da? Ez dizutela parte hartzen utziko, mutilentzako bakarrik da. Orduan ezingo dut. Egunon! Kaixo egunon! Kaixo, egunon, Heidi. Aizu, Pello, egia da neskok ezin dugula lera lasterketan parte hartu? Egia da. Zuk har dezakezu parte ordea? Ez, nik ere ezin dut parte hartu. Zergatik ez, Pello? Ui. Esaidazu zergatik ez. Isil zaitez herrieta egingo dizu maixuak. Lasterketa irabaz dezakezu, Pello. Esan dizut ezin dudala. Zergatik zu oso bizkorra zara? Ez da hori kontua, Heidi. Orduan zergatik ezin duzu, esaidazu. Ez galdetzeko esan dizut. Pello! Ez daukat lerarik, horregatik ezin dut parte hartu. Ez daukazula, zureak ez du balioala. Horretarako ez. Zergatik ez? Txikiegia delako hau, lasterketarako lera berezia beharko nuke. Begira haiek bezalakoa. Ikusten? Ulertzen duzu orain, horregatik ezin dut parte hartu. Pello! Zergatik ez duzu lera bat erosten? Ez da hain erraza, enkargatu egin behar da, eta oso garestia da. Ez ezu erosi zeuk egin dezakezu. Nik? Bai ba, Pello, zuk ederki lantzen duzu zura, zergatik ez diozu esaten aitonari. Baina... Guazen esatera, berak lagunduko dizu. Generalak lera bat nahi du, beraz. Aitona, ezin du berak egin ala. Baina nik... Saia adi nahi baduk, nik tresna guztiak utziko dizkiat. Benetan, denak erabil ditzaket? Nola erabiltzen diren erakutsiko diat, baina euk egin beharko duk lana. Ba, Ikusten. Heidi eta Pello gogor saiatzen dira lanean egunero lera egiteko. Lan nekeza da eurentzat, baina Pellok ederki erakutsi du askoz ere jaioago dela zurgintzan eskolan baino. Alegin txiki bat gehiago eta lera prest egongo da lasterketarako. Nork irabaziko ote du? Ulertu duzue? Orain deklinabidea aztertuko dugu. Deklinabidea da gure hizkuntzak duen bereizgarrietako bat. Adibide bat jarriko dizuet. Etxe, etxearen. Pello! Arreta jarri behar duzu. Datorren egunean ariketa eginda ekarriko duzue. Entzun duzue denok? Bukatu dugu gaurkoz. Heidi, mugi zaitez bizkor! Pello? Lasterketan parte hartu behar duzu aurten? Bai, jakina. Lera bat egiten ari zara? Bai, gaur bertan bukatuko dut. Zaharrak egin badizu, ona izango da orduan? Zaharrak egin dio Heidiren laguna delako. Gezurra da Heidik eta nik bakarrik egin dugu. Eta Pellok oso lan ona egin du. Zeuek esaten duzue hori! Ez du sinesten. Egia da ba! Lera egitea ez da horren erraza, ez du edozeinak egiten. Eta Pellokare gutxiago, tutik ere ez dakita. Mendiko zarrak egin du lan osoa. Gezurtiak Pellok bakarrik egin du. Ta zuk sinesten diozu. Heidi ez du merezi denbora galtzera. Esan dia du gezurra data. Eta gezurra! Etorri nire etxera eta galdetu aitonari berak esango dizue. Zarrari. Zer gertatzen da zatozte? Ederki, guazen ezkaitu jango. Ziur nago alpetako zarra ari dela lera egiten. Bai. Hemen gara, aitona! Kaixo! Aitona, mutil hauek zuri gauzatxo bat galdetzera etorri dira. Zer? Ea galdetu ba?
Ze jakin nahi duzue? Ara, nik... Pello... Ze nahi duzue? Tira, esan. Zerrez... Heidi, ze gertatzen da? Nik esan diet Pello lera bat egiten ari dela, eta ez didate sinetxi eta esan diet ona etortzeko zuri galdetzera. Zergatik aldegin ote dute? Auskalo, ez egin kasurik eta bukatu zuen lera. Harin ibili bestela ez zarete garaiz iritsiko. Goazen! Jupi, bukatu dugu! Ja? Begira itona ze iruditzen? Tira, ikustakon. Zer, ez da gondo egina? Ondo dago, oso ondo. Trebe aiz. Zer egingo duzu aitona? Lera hau oso ondo egina dago txiki, baina ukitu txiki bat falta zaio. Ez, aitona, etxazo ezer egin bestela pentsatuko dute dena zuk egin duzula. Ah? Nahi duzun bezala. Tira, Pello, goazen probatzera! Heidi, banoa! Pello, aurrera! Oso harin zoaz oso ondo! Zikaratu, Pello, eta zoaz eskuinetik! Nago ikaratua! Pello, min hartu duzu? Ez dakit zergatik, baina eskuineran zokertzen da. Tira, konponduko dut. Ai, eskerrak ez da ezer puskatu. Goazen konpontzera. Konponduko duzu, Pello? Bai, jakina euskeria bat da. Ziur zaude uskeria bat dela? Bai, esplikatuko dizut. Oreka kontua da, alde bat bestea baino altuago da. Zuzen joango da oreka kontua konpontzen baduzu? Bai, oso erraza da, ikusiko duzu. Probatu dugu. Ta ze moduz, badabil ala ez dabil. Bai, baina akats bat du. Ze akastu, Heidi? Ez dabil zuzen, eskuineran zokertzen daitona. Heidi, Zer? zuk uste baino hobeto konponduko du lera Pellok, ez zaitez horregatik kezkatu. Benetan konponduko da aitona? Pellok badaki ze egiten duen. Aurrera, Pello! Aurrera, Pello! Ai, ziur nago zuzarela honena! Astera doa! Prest!
Kontxo, posten naiz. Beste bat denbora berean iritsi da ordea. Berdinketa alegia, marka ona duk motel. Bai, ikusi izan bazen aitona. Oso ondo. Pello, nahi alduk negu partean ona etorri nirekin zurgintzan ikastera. Ze, benetan esaten didazu. Jakina, lan bikaina egin duk eta hobeto egiteko gai aiz oraindik. Jupi! Eskerrik asko. Pozik zaude, Pello? Bai. Gogoratu ordea eskola bukatuta gero etorriko aizela. Entzun duzu, Pello, orain amonari esango diogu lasterketa irabazi dugula. Agur, gero negu lagunduko diot Heidiri onaino. Kontu zibili! Gero arte!厳しかった冬も過ぎ去り、再び春が巡ってきました。ハイジとおじいさんは村からアルムの山小屋へ帰っていきます。その頃、フランクフルトではハイジの手紙を読んだクララが一日も早くハイジに会いたいと、来る日も来る日も遠いアルムの山のことばかり考えていました。そんなある日、クララはアルムの山へ連れて行ってくれるまでは食事をしないと言い出すのでした。次回はアルムへ行きたい。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.